Bai, beraz, soka erakusketan sartzen gira, erakusketa hau lau hizkuntzatan egina da, eta eskual dantza aipatzen du. Odean badira, egan ezake lau parte handi. Alde batetik hemen sartzen zaretek zergatik dantzatzen duzu. Badira lekugutasun batzu, badira bideo batzu, hemen. Gero baduzu momentu batez eskual dantza eta historioa. Eskual dantza ez da gaurkoa, dakizun bezala, eta hor piskat aipatzen ditugu historio ezberdinak eta egan ezake garai ezberdinak. Gero baduzu hemen eskual dantzaren historio hortan, piskat eskual dantzaren estetika. Hor ere badituzu, hainbat lekukutasun, badituzu bideoa, badituzu artxibo ajarro batzu ikusten aldituzuna. Eta gero hemen, sartzen dira puska bat, erakusketaren bihotzean, eskual dantzak badakizu ze tokia daukan gizartean, eta eskual gizartean, eta hemen hori guzek aipatzen dira. Eskual dantzak zer lotura duen jendearekin, zer lotura duen adibidez elizarekin, puskat nola dantzatzen zen, generoak ere aipatzen dira hemen, emazten tokia adibidez eskual dantzan. Gero badituko hemen, argazki adibidez zoragarriak eta bereziak, Robert Capa adibidez Hungariar argazkilari handi batek hemen 1950an Saran egin dituenak, eta baditugu hainbat orako artxibo ajarro. Eta gero, biztan dena eskual dantza segitzen da, artxibo horitari da, bada eskual dantza eta sorkuntza. Hemen hainbatzen da adibidez Juan Antonio Urbeltzek egin zuen lan handia, eta hemen sorkuntzaren bideak, bide horiek idekitzen ditugu, eta hor baditugu sorkuntza batzu, ekoizpen batzu, adibidez Oskar Alegria zinegileak egin zituenak, eta egan ezake erakusketa hau ikusteko behar da denbora hartu. Edo 55 minutaz ikusten duzu zerbait eta baduzu ideiatik bat, baina nahi baduzu zine sartu gai ezberdinetan, 400 alere euskarri ezberdin badira, hor behar duzu, 3-4 ordu hartu, beraz, etortzen antzira aldi batez, biharamunean, ondoko egunetan, beraz, uste dut erakusketa honetan, hainitz gauza ikaspena alden, eta gozatzen alden ere, eta gauza ajarro batzu ikusten alko diren, eta uste dut dendiari emeia emanen duen ere oraino gehiago dantzatzeko. Hori behita ere helburu.